aipatuen moduan getxoko 8. komikita manga azoka orkestera gatoz gaur. Beraz, nik esango nuke poliki finkatzin ari den ekimen baten aurrean gaudela dudarik gabe. Eta finkatze horrekin gure herriko eskaintza kulturala bere freskotasuna, dinamismoa eta transgresioarekin aberasten duen zaloia orkesteragoaz gaur, ezta. Azoren 27-tik 29 arte beraz getxo komikaren inguruan mugitzen den munduaren erreferentea bihurtuko da dudarik gabe. Bertan, sektorearen enpresak, egileak eta saltokiak egongo direlarik eta bertan ere hainbat jarduera garatuko direlarik. Jarduera horien artean aipatzekotan nik aipatuko nuke ere urtero egiten dugun omenaldia eta kasu honetan Juan Carlos Igillor eta Purita Campos omenaldiak izango dira, hain zuzen ere mundu honetan prestigiatuak diren pertsona hauek. Eta azkenean nik amaitzeko, nik azpimarratu nahiko nuke, nolabait ez dezagun ahaztu ekimen kultural bat izan arren, bai kasu honetan eta bai folk jaialdia, Habaneras, Getxolandia eta beste antzeko ekimen hauen atzetik ere, herriko dinamizazio ekonomikoa ere dagola eta datorrela. Bertara hurbiltzen diren bizitante zenbaki garrantzitsua gure ostalaritza eta saltokietan uzten duten gastua kontutan harturik. Beraz nik bakarrik animatu jendea hurbiltzeko Getxora eta gurekin komikerekin gozatzeko eta azkenen ere nire eskerrak eman nahi nizkieke bai Aldundiari, bai Jaurlaritzari, bai BBKari euren parteatzeagaitik. Importantea guretzako euren babesa edukitzea eta gaur horrela adierazi nahi dut.